Bueno, egunon, denoi. Malen Ugarte Irizar eta Larraitz Goikoetxe Urdangarin garagu, Euskara eta Literaturako irakaslea gara, eta gaur 2020 eta 2021 ikasturtean Aretxabaletako Kurtzebarri Institutuan egindako proiektu bat azaltzera gatoz. Guk ez daukagu hontan masterrik, ez gara adituak, baina apaltasun guztiz gure saiakera, eta bintzat lehenengo azitxo bat jarri genuen, eta hobetzeko gauza asko izango dituela jakinda, gure saiakera aurkeztuko dizuegu gaur. Behin da berriz pentsatu izan genuen, elkarrekin egiten genuen 3. kurtsoa zen Aretxabaletan, eta behin da berriz pentsatu izan genuen, ez dakit, beti zalantzan jarri izan genuen, da gure klaseak antolatzeko modua izaten zen pixkat egunean egunekoa. Gaur hau gertatu da, honen lanketa egingo dugu bihar, pixkat hola antolatzen genuen. Orduan, testu liburuari jarraitu behar horrek, pixkat ez gintuen oso eroso sentiarazten. Orduan, beti pentsatu izan genuen horrelako zerbait etorriko zela, eta 3. kurtsoan, hausartu ginen, denbora hartu genuen, eta hauxe egin genuen. Gure proiektua 2 ataletan bereizten da, lehenengo eta behin da bereziki gaur honetan zentratuko gara, Moko Txiki irekin lotutakoa da, Moko Txiki liburu hau da, umeentzako liburu bat, printzipioz, baina gero Malenek azalduko dizue badituela askoz ertz gehiago. Eta hasiera batean, Moko Txikiren atal hontan Euskara eta Literatura arloa bakarrik aritu ginen lanean, eta gero, 2. atalean gizarterekin elkarlanean disiplinarteko proiektu bat egin genuen, eta pixkate etorri nahi izan genuen Euskal Herrira eta Euskal Herriko egoera ezagutzeko ez dadila arieten izeneko proiektu bat sortu genuen, eta horri buruz, xehetasun gehiago gero, emango dizkizuet. Gure abiapuntua eta helburuei dagokienez, lehenik eta behin gure realitatea ikusarazi nahi genian ikaslei, bai gurea da bai gure ingurukoena, eta hori, funtsian nundi gatozen, ezagutu zezatela. Askotan ikusten genuelako, zekitela gehiegi. Bestetik, oso garrantzitsu izan ziren ikasleen interesak, kurtso hasieran eskatu genien ze lantzea gustatuko litzaieken, eta hortik ateratako ideia asko erabili genituen. Esan dugun bezala, pixkat liburuetatik atera eta hizkuntzari dimentsio errealago bat, eman nahi izan genion. Hizkuntzaren inguruko gogo eta egitera bultzatu nahi izan genituen ikasleak, hizkuntza hautuak, munduko hizkuntza errealitatea zere hitz egin nahi izan genuen, nun gauden, zein da gure tokia. Hori, gure gertuko errealitateare bai, errealitate linguistikoa eta soziala zein den ezagutzea, eta hori, pixkat gaur eguneko kezketatik abiatutako zerbait, izan zedila. Eta hoxe, besterik gabe, Maleni utziko diotitza, Malenek azalduko du, eta bereziki hontan zentratuko gara Moko Txiki, soziolinguistika lantzeko osatu genuen proiektua Euskararen baitan egin genuena, eta 2. atalari buruz gero hitz egingo dizuetnik. Bai, epa, zehaltu. Moko Txiki Leire Bilbao eta Maite Mutuberriak ondutako ipuin bat da, edo liburu bat da, bai? Eta, bertako mezua da, hizkuntza txikiek mundua handitzen dute, bai? Moko Txikiko protagonistak hipopotamo handikote bat eta txori txikitxo bat dira, bai? Eta, hipopotamo honen baitan bizi da txori txikia, harik eta hipopotamoa eta beste hipopotamo batzuk txorinoari mine egiten hasten diren arte, bai? Orduan sentitzen du txori txiki horrek ustez lasai bizi zen hipopotamoaren gainean, baina halako batean beharra sentitzen du beste txorino batzun txorrotxioa entzuteko, eta egaz egiten hasteko eta bere baitan ahotsa bilatzeko, baita lortu ere. Moko Txiki bera izan zen, garai hartan edo proiektu honetako abiapuntua da, abiapuntua aitzakia, justifikazioa, ondoren landuko genuen edo lantzen dugun soziolinguistika lantzeko. Ikase egoeran, hasiera baten, ikaslei hasten gara liburua irakurtzetik eta galdetzen diegu ea zer iruditu zaien ipuina, zer uste duten lantzen dela bertan, ipuinean bertan soziolinguistikako kontzeptu nagusi batzuk lantzen dira, hizkuntza boterea, hizkuntza identitatea, hizkuntza jarrerak, eta hasten gara pixkanaka gaian sartu aurretik ikaslei esanez horrelako zerbait egin beharko dutela behin proiektua bukatuta gero. Hau da, horrelako zerbait ondu beharko dutela behin soziolinguistikaren gaia aztertu ikusi eta beraiei gehien interesgarrien egin zaien edo gehien ukitu diren gai batean oinarrituz.
hasiko gainateke soziolinguistikan sartzen, beti bezala aurre ezagutzetatik abiatuz, bai, galdetzen ikaslei, badakiten, zenbat hizkuntza daude munduan, zuen ustez nolakoa da euskararen egoera Euskal Herrian, sekulako ezagutza daukate, sekulakoa, hizkuntzen egoera zer baldintzatzen duzuela uste duzue, eztabaida sortzen da eta gogoeta eragiten da, bai? Eta hori da, nik uste dut, proiektu honetan aberasgarria dena zerbait. Gogoeta pizten da eta elkarrizketa pizten da. Ze ikasle batzuk jakin badakite gutxi batzuk, beste batzuk ezer ere ez. Eta sortzen dira oso elkarrizketa aberatsak. Jarraian, kontzeptu batzuk argitzetik jarraitzen du unitateak, bai? Zer da ama hizkuntza edo lehen hizkuntza, diglosia, eleaniztasuna, hizkuntza gutxitua, hizkuntza ekologia, zeri buruz ari gara horrelako terminoak entzuten ditugunean. Zeharo arrotzak egiten zaizkie ikasle gehienei termino hauek, eta horren gainean pixkat definizioak eman, eta batipat ulertu. Soziolinguistika, hau da, hizkuntza, erreala zer den ulertzera heldu nahi dugula adierazi baita ere, ez? Beraiek ikusten dituzten albisteak edota notizietan, zeri buruz da, gai honekin kokatzen dute edo. Gaur irratian entzundako hori, honekin egon daiteke lotuta. Ondoren, hizkuntza jarrerak, ez? Hau, DBH eta batxilergoan egitea, hizkuntza jarrera lantzea guretako, oso interesgarria da baita be, bai? Ze, dakizuen moduan oso urte komplikatuak izaten dira, hizkuntza autu asko aldatu egiten dute DBH-en, ondoren batzuk batxilergoan itzuli egiten dira, hor jauziak egoten dira hizkuntzan bai. Eta, galdetegi txo hau, interesgarria da izan ere usteak, Usteak, hor gaude, ez, bai. Esate baterako, galdetegia oso sinplea da, baina, ariketa politia da, eskatzen zaielako, behin unitatea bukatuta ere, itzuli egiten garelako, bai, eskatzen zaie esate baterako. Garrantzitsu iruditzen zait hizkuntzen historia jakitea. Ingelesa jakiteak moderno egiten hau. Kezkatzen dit nire herriko, ez dakite, euskararen erabilera datuek. Bai, hor, unitatea landu horretik balorazio bat egiten dute, edo egiteko eskatzen zaie, eskatzen diegu, eta behin unitatea bukatuta aldatu alda pertzepzioa, bai? Urrengo gehiago hortan, bai, herria eta hizkuntza, bai? Hau adibide bat besterik ez da, gaur egun proiektua aldatu eginda, osatu dago, baina bere momentuan Mikel Laboaren abesti hau entzun genuen, eta gogoeta egin, ez? Ze lotura aldauka, bai? Edo ze lotura auki beharko luke, edo ikaslek nola sentitzen dute gaur egun herria, hizkuntza, eskutik doaz, gogoeta eragin, bai? Kantua entzun, hitzak ulertu, urrengoa, bai? Gero, nola ez, soziolinguistika beraran alderdi teoriko bat edo marko teoriko bat, ez? Zer da soziolinguistika, zergatik soziolinguistika, beraiei azaldu, zergatik euskarak ere, Euskal Herrian soziolinguistikari noiz hasten zaio garrantzia ematen, zertarako da baliagarria, mundu mailan ere, beste ikusei bat, beste modu baten kokatzen gaituelako hiztu moduan baita, ez? Hizkuntzen jatorria ere ikusten da, euskarak nondi dator, jakineko da, ez? Bere jatorria ez ezaguna dela, belgo dorrearen historioa, pixkat, historia anekdotikoak ere kontatzen ditugu, jarduerak ere bai, beti ere gogoetara eragindakoak, bai? Urrengoa. Munduko hizkuntzak, munduko hizkuntzetan zeintzu dira gehien hitz egiten direnak, eta zeintzu dira gaur egun arriskuan daudenak. Urte gutxian zenbat aldatu da mapa hori, bai? Gai honetan, gu geuk ere begiratu beharra izan genuen. Ikasleek idearik ere ez, baina gu geuk ere, begiratu behar, eta, bai? Ikasleei gogoeta eragin, gaur egun hizkuntza, edo gehien hitz egiten diren hizkuntzak, kasualitate ezote dira gehien hitz egiten diren hizkuntzak. Hizkuntza gutxitua gaur egun zergatik daude egoera minorizatu baten, edo, beti ere, hori, gogoeta eragiten, ustea partekatzen, urrengoa, ariketak oso luzia dira. Hizkuntza normalkuntza.
Hizkuntza batek, normalizazioera heltzeko hizkuntza batek zenbat funtzio bete behar ditu, bai? Hau ere oso dinamika polita izaten da, bai? Ze uste dute, euskarak, zenbat funtzio betetzen dituta batzuk herriaraino gelditzen dira, ez? Nazioa hori, zer da nazioa, asko horre blokeatu egiten dira, bai? Eta, honen gainean ere gogoeta egiteko eskatzen diogu, hizkuntzen prestigioari buruz ere apurra sakontzen da, hizkuntzen arteko harremanak, bai? Erreferentziak, hizkuntza ukipenak, hizkuntza heriotza, horrek zer ekar dezakeen, termino pila bat, ez? Askotan uste izaten da, ez? Edaten dugula beste hizkuntzetatik, erderatik edaten dugula, baina erderak zenbat, edo zer hartzen du euskaratik. Halakotan ere, ze pentsatu da ere ematen die halako ariketek, ez? Hor daude ariketa batzuk, gaztelerak euskaratik, lo ha hecho suave, suave, amaiketakoa borda, bere buruari esan. Adibide batzu besterik ez dira. Bai, hizkuntzen irakaskuntza. Hau ere bere garaian sartu genuen, Txepetxen teoria edo izenekoa, bai, hizkuntza menperatzeko, ze norabide zeuden honen arabera, bai? Eta asko gero adibidez, kuriosoa da, ipuina edo narrazio liburu sortzeko ideia honetatik abiatzen dira. Bai? Pidginak eta kreolerak, gaur egun, ia pentsa ezin egite zaie gaur egun teknologiarekin da horrela ez, baina, gu ere euskaldunok labrador ternua inguruan be, euskal arrantzaliek, pidginak eta kreolerak, sortu edo, hizkuntza ukipenaren ondorioz, komunikatzeko, zer sortu, ez? Beste hizkuntza berri bat sortu behar izan zutela, azkenean pidginak, ez? Eta horre, adibideak ematen dizkiogu, zer den kerolera, hau bitxikeri moduan azaltzen da, baina asko gustatzen zaie, eta asko gehiago sakondu nahi izaten dute baita gai honetan. Apaizako beto espedizioan ere, Jon Maiak egin zuen espedizioa, eta erreportaje horretan ere hori ere ikusten da. Eta 20. mendeko euskararen egoeran eragin zuten indarrekin, izten da pixkat soziolinguistikaren mokotxikin proiektu honetan gaia, bai? Industrializazioak, bai? Batez ere 1900 urtetik eta ona, hiritartzeak, eskolak zenbat erdaldun zuen garai baten ere bai, eskolaren eragina, politika, frankismoa, diktadurak, horre testigantza batzuk irakurtzen ditugu, hau asko gustatzen zaie ikasleei, bai? Eta ahotsak puntu eusen eta saltxatzen aritzen dira baita herrian bertan ze testigantza dauden, eta hau batez ere lantzen da, ze ondoren bigarren ebaluaketan kokatu genuen proiektua izan zen, da hirugarren ebaluazioan honi tiraka hasi genuen ondoren larretzeke adieraziko duen proiektua. Hemen itxiko genuke soziolinguistikaren gaia edo, eta hauek horre ekarri ditugu adibide batzuk ikasleen lanak izan zienak, bai? Hauek izan ziren, ekarri ditugu baita, ikasleen lan batzuk, ipuinak soziolinguistikako kontzeptu baten oinarritutako narrazio lanak sortu zituzten, hizkuntza ukipena lotutakoak, normalkuntzari lotutakoak, hizkuntza ekologiari lotutako ipuina, eta ondoren aurrezkuntzara joan ziren garai hartako ikasleak zer egin zuten azaltzera eta baita ipuinak eurak kontatzera. Ez dugu esan, baina narrazioa lantzeaz gain, gogo eta idatziak, ahoskotasuna, hori guztiak ere izan zuen kabida. Eta gaur egun, ez gaude Aretxabaletan elkarrekin lanean, eta bakoitzak bere beste instituto batzuetan, beste forma batzuk hartu ditu proiektuak, maila ezberdinetan, maila ezberdinetan, adibidez, erreportajeak egin daitezke proiektu honekin edota soziolinguistika landuaz 1000 gauza. Egin daitezke antzerkia, egin daiteke abesti, ez dakit disko bat egin daiteke, erreportajeak, lehen Ibai justu azaldu du, iaz gogo eta idatziak egin daitezke baita, Salva Ipinaren esateaterako hau Arrasateko institutuan arte batxillergoa duzuenok ere, aukera oso ona da ez, batzuetan soziolinguistika lontzen dugulako, ikerketa soziolinguistikoekin edo oso datu estatistikoekin, eta egin daiteke baita arti plastikoekin ere,
gaia landu daiteke edo beste era batera erakutsi daiteke, ez? Eta hau izan zen, edo da bentzete moko txiki gaur egun arte hartu duen forma. Bai, ez dakit azaldu dugun, hasieran uste dute aztu zaiguela, baina, DBH-ko laugarren mailan egin genuen proiektu hau hasiera batean, eta gero egia da, joan garen tokietan, pixkat egokitzen joan garela, eta bizirik dagoen proiektua dela, eta pixka bat, ikasleen mailaren arabera, egoera soziolinguistikoaren arabera, egokitu daiteken zerbait dela. Orduan, orain nik proiektuaren bigarren zatiari helduko diot, hau izan zen gizarterekin elkarlanean egin genuena, eta ezertan hasi baino lehen uste dute Eneko Ruizi aipamen bat egitea ere interesgarria dela, ze berak bigarren zati honetan gukadinako zer esana izan zuen. Eta, proiektu honekin gure helburua izan zen pixka bat gurera etortzea, eta gure iragan hurbil batera etortzea, ikaslek beti daukate kezka 60, 70, 80ko hamarkadak Euskal Herrian ze izan ziren, euskarari dagokionez, egoera politikoari dagokionez ze izan ziren, eta pixkat hortan zentratu nahi izan genuen. Ez dadila aria eten izena jarri genion, pixkat lotura hori ez, transmisioaren horrek sortzen zigulako kezka bat, eta ariarekin hori adierazi nahi izan genuen, bide batez berritxarraki keinu bat egin genion. Eta, proiektu honetan hasiera batean elkarrekin egin genuen lan, bai gizartek eta bai euskarak, egia zaritu ginen, zer da errelatoa, gatazka, pixkat horri buruz aritu ginen hasiera batean, kontu nahiko delikatua izan daitekela ahaztu gabe. Baina, helburu nagusia besteak beste izan zen ikasle guztiei tokia ematea, errealitate oso bat erakutsi nahi baldin badugu, ezagutu nahi baldin badugu guztiok gara gizartearen parte ikastetxean ere, ikasle guztiek izan zuten tokia euren historia azaltzeko, euren ze jaso duten, hori guztia azaltzeko, eta helburu nagusia hori izan zen, guztiok errespeta dezagun, guztiok ezagutu dezagun, ze hori ere garrantzitsua da, askotan ez dugu ezagutzen, aldamenekoarena naiz eta bizitza osoa bere ondoan pasa. Eta pixkat hori izan zen helburu nagusia. Orduan, hasiera batean batera egin genuen lan hortan, gizartek eta euskarak, eta gero banatu egin ginen, gizartek pixkat garai hartako egoera soziala, politikoa hori guztia jorratu zuen bitartean, gu hasi ginen garai hartako loraldi kulturalari eta hizkuntzari dagokionez egon zen loraldiari heltzen. Orduan, azkeneko izpen bezala ze eskatu genien proiektuaren atal honetan ikaslei dokumental bat sortzea eskatu genien, eta dokumental horren bidez erakutsi behar zuten proiektu guztian zehar landutako hori, hau da, azterketa batean idatziz jaso beharrean, hori izan zen modua eurek ikasi zuten hori adierazteko. Benetan oso lan interesgarriak egin zituzten, denbora emate badigu hasierako hori, ikusiko ditugu 15 segundu bakoitzarenak. Pasatze baldin badugu igual, urrengoan hori da. Igual hori. Ze gaien arabera taldekatu ziren ikasleak, interesen arabera taldekatu ziren, eta gaiak noski oso lotuak izan ziren bailararekin, edo euren errealitate hurbilarekin, esan dugu Aretxabaletan kokatu genuela, Debagoiena da, oso inguru industriala da, bere garaian drogekin eta egontzen horrere, orduan, pixkat inguru hortan kokatu ziren. Gaiak hori euskararen debekoa izan zen, gaztetxen sorrera mugimenduak ere asko eragin zien, emakumeen egoerari heldu zioten, musika taldeak, euskara elkarteak, iesa, drogak horrekin lotuak izan ziren bereziki gai gehienak. Migrazioarekin ere bai, Espainiatik etorritakoen biloba asko genituen eskolan, orduan, pixket interesen arabera taldekatu ziren, eta ikusiko ditugu bi bideoren hasierako zerrez, 15 segundu, baina ikusteko zelan interesgarriak egin ditzaketen ikaslek ere. Askotan entzun dugu gaztetxei buruz hitz egiten, baina zer dakigu haiei buruz? Horretarako, Arrasateko gaztetxera joan gara informazio gila, baina lehenengo, jo dezagun atzera. Bigarren Errepublikaren garaian, Espainian bi bando bereiztu ziren, frankistak edo matxinatuak eta errepublikari leialak zirena. Honek, gerra zibil bat piztuz... duela gutxira arte ez itxiliburuak izeneko programa, batzuk egin zutena zen itxiliburuak inongo inbidiarik etzi zioten lanak egin zituzten batzuk, bestearen zatitxo bat ikusi badezakegu. Hau zen pixkat hori gaztetxen sorrerarekin lotua eta bigarrena migrazioarekin lotua. Diktadura frankista eza. Hauek ziren hemen lau elkartu ziren, Aitona Amonak Espainiatik etorriak. Zenbat dizkiguten gure zaharrek gaur egun desagertuta dauden, baina beren oroimenean giratu diren lekuak, jaiak, ohiturak, denbora, idazketa eta argazkigintzan gainditzen dituzten lekukotasunak, gure Aitona Amonen erretinan gordeta egon direnak, beste garai batzuetako. Honetarako elkarrizketa bat izan zuten ardaz, dokumental hau egiteko, inguruko pertsonaren bat elkarrizketatu zuten, hortik informazio asko jaso zuten, gehi klasean landu
genituenetatik ateratako informazioarekin, olako dokumental oso onak egin zituzten, eta proiektu honen beste helburuetako eta ariketa oso aberasgarria izan zen transmisioarekin lotutakoa. Ikaslei pentsarazi nahi genien, hau da nondik gatoz, deno gatoz nonbaitetik, deno daukagu errealitate bat, historia bat, oso ezberdina izan daiteken albokoarekin konparatuko bagenu, baina guztion artean osatu behar duguna eta hau da gizartean dagoena. Orduan, horretarako transmisioaren ariketa hori egiteko, lehenik eta behin gu irakasle bezala gu izan ginen adibide nolabait, eta irakasleen jasotzen ohituta ez dauden datuak edo informazioa ere eman genien, horretarako, nik kutxa hau eramanien, kutxa honetan nire historiarekin da nire realitatearekin lotutako objektu fisiko pila bat, eta bestelako asko ere ekarrintzkien, horien artean, asko atera ditzaket, baina denborarik ez daukagunez, pare bat erakutsiko dizkizuet, batetik, filologoa garagu, eta hizkuntzekiko kezka badaukagu, orduan, ez dakit, nire kezka beti izan da, nire aitona amonek zeukaten euskara hortatik hitz asko galduko genituela, esateko modu asko galduko genituela, eta horrek beti sortu izan dit kezka. Orduan horrekin osatuta badaukat, oso nire erarako hiztegitxo bat, eta hiztegi hori bai uste dut, ikaslei eramaten dit, esan ez hau da niretzat transmisioa, ez, euskara garrantzitsua izan da gure etxean, eta euskara horrek sortu didan kezka hori gerora, ez dakit, akaso filologia ikastera eraman ninduena, hori ere jasota badaukat, ez da zerbait fisikoa, baina, hau ere bai, bada transmisioaren adibide, eta bestetik, hau ere, ez dakite, armaitza deitzen zaio nire etxean, mortero bezala ezagutzen duguna, nire amona sukaldaria zen, amonarekin ordu asko pasan dituen, eta, honen inguruan, esan dut hau da, metafora modura erabili dezakegu, sukaldaritza ikaragarri gustatzen zai gaur egun, eta, uste dut, badela amonaren gandik jaso ahal izan dudan zerbait, ordu asko pasa ditu delako hortan, eta, gustatu edo gorrotatu, baina, kasu honetan, gustatzen zait, eta uste dut hau ere badela. Olako objektu askoren bidez, pixkat gure historia azaldu genien, oso aberasgarriarik eta beste dozein garaitan ere egiteko, eta ikaslek ere antzeko zerbait egin behar zuten, da hori eskatzen genien. Orduan askok ikertu behar izan zuten, galdetu behar izan zuten etxean, ezagutzen ez zituzten gauza mordo bat jakin zituzten euren familiaz, euren inguruaz, eta gero guztien aurrean azaldu behar izan zuten klasean, orduan denon artean ezagutu genuen, ezagutzen ez genituen errealitaten mordo bat. Eta hori, oso aberasgarriarik eta hau, bai ikaslentzat, bai guretzat ere. Eta, pixkat ja bukaera aldera eta ondorioekin nola boro biltzeko ez dakit demoraz, ondo gabiltz? Bai. Ondorioetara joango gara. Larraitz. Pasatze bat dugu. Ze ondorio nagusi atera ditugu proiektu hontatik, bi ataletan egindako proiektu hontatik. Batetik, balorazio oso positiboa, bai ikasleen aldetik, ze sentitzen dute euren zerbait dela, bereziki azkeneko atal hontan, oso euren historia da, orduan bereziki oso motibatuta eta oso ondo egiten dute lan horretan, eta guretzat ere bai, oso positiboa, aukera eman zigulako testu liburuen hori, zurruntasun hortatik pixka bat ateratzeko. Hori, konprobatu genuen testu libururi gabe ere lan egin daitekela, eta hizkuntza oso ondo landu daitekela hori gabe ere. Soziolinguistika hartu genuen ardatz, oso garrantzitsu iruditzen zaigu, gaur egungo programazioetan ere badauka bere lekua, eta uste dugu izan behar duela ardatz, lehen asko esan duzuen bezalaxe. Ikasleak dira protagonista, eta beti esaten dugu ikasleak erdigunean jarri behar ditugula, hontan bete-betean uste dugu protagonista direla, eta erdigune direla, ze euren historia da, euren errealitatea da. Eta hori, egokitu daiteken eta moldatu daiteken proiektu bat dela, egoera soziolinguistikoaren, ikasleen mailaren, ezagutzaren, guztiaren arabera. Eta bestetik, haure garrantzitsua dela uste dugu, beti azterketa, beti, ohituta gaude eta gaur egun zorionez gauza askoz gehiago egiten ditugu, baina ikasle guztiak ez dira akademikoki azterketa batean dena ondo egingo dutenak. Orduan, ematen zaizkie beste ikasle batzuei aukerak, beste gaitasun batzuk dituzten hoiei, lehen ikusi ditugun ipuinen estiloko hiek egiteko, dokumentalean osatzeko, esan edut, beste aukera batzuk irekitzen zaizkie ikaslei ere euren gaitasunen arabera lan egiteko. Eta, balorazioak guk irakasle bezala egiten dugun balorazioa oso lotua ondorion honekin. Testu libururi gabe lan egin daiteke, denbora asko eskatzen du, lan asko eskatzen du, baina, egin daiteke. Ikasgai ezberdinekin lotu daitezken proiektuak dira, hirugarrenean gizarterekin egin genuen bezala, beste edozein arlorekin lotu daitezke, eta elkarlanean lan egiteko aukera ematen dute. Oso proiektu aberasgarria esan dugun bezala, transmisioarekin, gure errealitatearekin, gure historiarekin badaukalako zerikusia, eta hau da gurea dena eta guk ez badakigu nork ezagutuko du. Hizkuntzaren irakaskuntzarako beste modu bat ematen digu.
Gogo eta egiteko ere balio du bete-betean, ikasle kritikoak nahi ditugula esaten dugu, honetan ere lantzen dute gogo eta hori, eta hausnarketarako gaitasun hori. Eta bizirik dagoen proiektu bat da. Aldatu dezakegu, egokitu dezakegu, guk ere lehenengo aldiz egin genuenetik poliki-poliki gauza batzuk aldatu ditugu. Eta hori, jakinda hobetzeko gauza asko izango dituela, hoxe gure proiektua, eta hori, ikaslek ez ezagutza handia dutela gauza hauetan, eta esan duguna, gure gertuko errealitatea, gure historia da, guazen gu hau ezagutzera, eta hori uste dut hauxe dela, gure proiektua labur azalduta. Bai, eta askar.